futbolean daukadan oroitzapenik politenetakoa, ez bada politena, politenetakoa ziur ura da, ez? Azkenean, niretzat atletikekin zehozer irabaztea, futbolean aspiratzen izakeen gauzarik politena zen, eta, bueno, ba, sortez titulo bat lortu genuen, Superkopa hura nik uste denborarekin gero eta ba, garrantzia eta gehiago baloratzen dugula, eta bueno, ba, Messiren Barsari sextete hori kendu izana, eta beraien aurka bi partidutan ba, titulo bat irabazi izana, nik uste ba, balore asko dukala, eta oso, bueno, ba, oso garrantzitsua izan zen. Gezurretan ibiliko nitzake, esango banizuke aztezina, aztezko erresa dela, ez, hori noski beti gogoratuko dudala, aztezina da, baina esan dudan, beti esan dudan bezala eta benetan sinisten dudana da, hori taldearen lana izan zela. Esango dizut, eta ez dakit hau nizbet esan dudan, baina esango dizut, irako partidu hortan, hiru gol sartu nituen, bai, baina benetan partido eskasa egin nuen. Partiduko nire sensazioa, partidua bukatu nuenan, esan nuen, ze partido eskasa, eta ba, suerte aukidez, hiru gol egin ditu, baina beste akzio askota kale egin. Osea, que, bueno, hori horrek esan nahi du, benetan taldeko lana dela. Oso unkigarria da, bai, Superkopako partidua bera San Mamesen 50.000 ikuslerekin esaten duzen bezala, momentu horiek badirudi karagarriak beste epoka bateko direla dirudite, eta ja zer esanik ez, udaletxeko balkoian hor goitikan beruntz geneukan bista hori, ez? Orain badirudi hori ezinezkoa litzatekeela, eta bueno, orain txobertan noski ezinezkoa dela, baina horrek bai duela balioa, beste jenderen postasuna eta elkartasun hori desarka da hori ezin eman izana, ba, orain garrantzia gehiago hartu dute, ez?